Musu, zenbat aldiz musukatu zinaten? Bi aldiz, bi egun ezberdinetan. Eta nolakoak izan ziren musuak? Taberna batean, parranda giroan, dantzan ari gainela eta... Eta musa baino zerbait gehiago itzan altzen bi bider horietakoren batean, ukitu edo eskua sartu zinaten? Nahi zehazki gogoratzen, taberna batean bi musu ezagun batekin dantzan ari zarela eta... Eta oroitzen zara ea berak eman zizu musua edo zu izan ote zinen? Ez dakit duela lau urte izan zen,